Apadanoi, bueno, gaur oso pozik nau, notizia oso importante bat egun bihotzuet, eta da esateko nire diskoa azkenean prest daula. Denbora asko pasau ostian estudioan, grabaiten, lanian, esfortzu askokin, dedikazio askokin, maitasun askokin, azkenean dana prest dau. Bakarrik falta portada bialketia eta itxoitia disko fizikoa jaso arte. Así que gu entzutia, gu komentaitia, ze abestiak izan guztia izatuena eta ze abesti guztu zuen ezin jara faltau diskoan. Así que hoxe familia, oso pozik nau, espero zue dano disfrutaitia, gozaitia, eta lo dicho, bandate kopixak gure izan ezkero idatzi eta kopixak gordeko txau. Así que hoxe familia, musu banoi.